Ez noski, edozein enpresa bezala jaiotzen dira, bizitzen dira, garatzen dira, persona bezala, eta azkenean desagertu egiten geha, hil egiten geha, eta enpresak ere hori gertatzen zaie. Eta gainea, esan beharra dago, kritika hori egiten duen jendeari edo komunikabidei esan behar zaie, kooperatibak sortzen jarraitzen dutela eta krisi garaian ere enpresa arruntak desagertzen ari diren bezala kooperatibak gehiago sortzen ari dira. Erakunde politikoak eta erakunde publikoak ez dute oso gogoko kooperatibismoa. Dimisioak egon dira, hausnarketa prozesu batean daude eta pentsatzen dut barrutik ere erantzun bate egongo dela. Eta kanpotik gure ekarpenak ere egin ditzazkegu eta egin behar ditugu eta egin ditugu. Argitaratu ditugu zenbait artikulu, Fagorren egoera azalduz eta ekarpen baikorrak eginez.